Batxun batzuek ordea zeharkatu egiten dute muiaren muga hori. Andaluzian nengoela oporretan, gertara bitzi bat jaso zitzaidan behin. Gazte batzuekin berbetan hasi eta nongoa nintzen esan nienean, haietariko batek kontatu zidan bera ere ondarroan bizi izan zela txikitan, bizitzako kasualitateak. Haren gurasoek Euskal Herria iritsi zirenean ez zuten etxerik eta portuko biltegitan egiten zuten lo. Antzezare hartan egiten zuten hobea, hori kontatu zidan, eta haren arreba zarrena antze jaiozela, biltegien bertan eta zareen artean, ziren atxiki bat balitz bezala, arrainu zain eta guzti. Urte batzuk euskal kostaldan lanean egin eta Andaluziara bultatu ziren gero denak, denak ez, arreba euskal herrian geratu zen. Badira untxia eta portua utzi eta etxea bertan hartzea lortu zutenak. Hasieran beste marinel batzukin batera bizitzen hasi ziren eta gero bakarka, Urte batzuen buruan, haietariko batzuk eskondu ere egin ziren, eta zemealabak izan zituzten, zemealaba horiek euskaraz egiten dute gaur egun. emigrazioaz hitz egiten delarik, gomutan hartzen ditut zarritan portuko marinelak, eta pentsatzen dut portuaren irudia argia izan litekela haien integrazioaz hitz egiteko. Batzuk ontzian geratzen dira, ez leku horretan, beste batzuk portura igarotzen dira, eta azkenik badira batzuk sustraiak lur berrian botatzen dituztenak.